Listo. Bueno, eskerrik asko dengo etortzagatik. Hemen gaude, epaiketa berri hau salatzeko eta auzipetua hasteko jakingo duzuenez, 5 lagun izango dira epaituak Zubiarresian parte hartzeagatik. Eta esaten nahi duguna, hori da, gu salatu epaiketa hau, ze leporatzen dietena da 2 urteko akusazioa da ertzaintzaren kontrako jarrera egitea, eta guk argi dugu egun horretan Zubiarresian erabiltzen zuten biolentzia garra ertzaina izan zen, eta argi ikusten da bideoetan, bideo asko dauden, hor jendea joan zen bultza alkorta babestera, eta modu pazifikoan, eta hor ikusi genuen biolentzia garra ertzaintzarena izan zen. Hori alde batetik, ez? Bestetik nahi dugu salatu Eusko Jaurlaritzaren arduradunen jarrera, ze alde batetik argudiatzen dutena, bai ertzaintza, bai Eusko Jaurlaritzaren arduradunek esaten dutena da lege injustoak direla, bai urtzainkorta atxilotzeko, bai gazteak eta beste, baina beraiek aplikatu behar direla legeak. Injustoak direla, aunque sean injustas, hori da. Eta, bueno, hemen ikusten ari garena da, ez bakarrik lege injustuak aplikatu, baizik hau da prozesu bat beraiek sortutakoa. Hau ez da Madridik datorren zerbait, baizik eta hemen sortutakoa. Eta hori bakarrik, ez da kasu hau bakarrik. Pasaden astelehenean ikusi genuen Loiolan beste 2 atxilotuta daudela, berriro beste prozesu bat, Donostian gehatzen dira azkegunean parte hartzeagatik badaude beste jente epaiketaren zain, eskaerak oso gogorrak dira, isunak, eta hor badaukagu ertzaintzak hasitako beste kasuren bat urtsitateierena, arriskuan kartzelan sartzeko. Beraz, horren aurrean argi dugu, legearen eta justiziaren arte, gu kokatzen gara justiziaren alde, lege ikusta denean, behatzen txaikuna da, bentsat desobedituko eta egin duguna orain arte. Babestu gure auzipetuak eta salatu epaiketa hauek. Gu ez gara geldituko, jarraitu dugula presioa egiten, eta hori da esan genuena. Batzeko, batez ere, auzipetuei eta bere zenide lagunei gure elkartasuna adieraztea.